2, eta 3. Zaratatsua izango da. Zaratatera bar da, hemen Bilbon gauz bigarren eguna da, hau hasi berria da, eta ikusi da, hau da! Hemen, harrigarra ikusi, 5 urteko neska mutikoa danak hemen dauz ikutzen da, berak pozik dauz gu bai, garagorra dukogu, hau da Bilboko azte nagusia eta kitxo. Badi pirata, zer da antolatu dezuena, zer gertatzen ari da? Zarata! Azte nagusia zarata inberda, bestela za existitzen bakizu zelakoa den azte nagusia. Zaparra da aur konpartxanen aurkezpena. Bai, aurkezpen mundiala, eta zelan aurkeztu aldan, zarata egiten. Bai, Bilbora, segu bizitzen gara hor herrigoitxin, da jende gehiegi ez dago esateko. Ondo pasetea zenean, helburua zik eta gero umeari bai transmitutea giroa da dana. Ikusi ditu dana ematen. Abestu inbehar dela, abestu. Dantzan inbehar dela, dantzan. Hori da azkenean festa, ez? Claro, hori da, ez da? Bigarren eguna, baina da, dena ematen. Buah, zaparrakide pillo bat etorri dira gurekin dantzatzera. Eta guztiak gure lagunak dira. Epa! Zer moduz? Ondo, zu tamborra jotzera, ez da? Dale tamborrari. 1, 2 eta 3, venga, fuerte! Zarata asko atera behar dugu, ez da? Ez dakit. Alegin du behintzat. Talde tuizekori. Zer zaude jotzen zu? Agogoa. Eixe? Askontzaiatu aldezue. Nahiko. Pizkatxo bat, ez da? Bai. Ondo jotzeko, ez da? Bai. Mundiala, Bilbotik barrena, mundiala. Geroa primerakoa. Bai. Eta zailena, danak antolatzea, ez da? Bai, danak elkartzea eta pur bat guztiak gauza bera egitea, baina bueno. Eta zu hortzaude gidari, dan antolatzen. Bai, gidari edo, bai. Laguntzaiekin, baina gidari, bai. Oso ondo, bueno, danak ondo jartze ditugun, eta dale martxa! Madrileko loma batekin etorri naz, eta berak ez daki euskeraz, baina pila gustatzen zaioa giroa. Hombre, etorri da Madrid eta esan du, olakorik ez da, oan! Ez dago.